Normalean txukun xamar ateatzen naiz telebistan, baina gaur bai txukun atea bihar naizela, Gaur dator Instagramer bat dator, eta jarraitzaile mordua dazka, eta bere sare sozialetan txintxilikatu egit, eta txukun egon bihar naiz. Dotore ni eta dotore elkarrekin prestatu behar deun hamburguesa, dotore txukun paleante. Kaixo launok, eguerdion, eta Jokin San Jose, onge etorri, zer moduz? Eskerrik asko, osondo. Osondo? Bai. Ze, Bilboti Donostira etorri, eta zeo ze prestatu dira, goetzako? Erakutsi barko, Giputxe izio zer, edo? Ondo zio. Bueno, gehoz ez eta estatuko egortik gane bai, ez da? Bai. Erosi utzo zer gero bai egiteko bideotxo bat, eta... Ondo. Bai. Gurire bai, grabatuko iguzu ben bideo, nien dotore jarri naiz, Bai. Zure sare sozialetan ateatzeko. Ba, hombre, irrikitan, bertan neoteko. Bueno, gaur hamburguesa berezia ekarri ez uiteko, eta hemen pistatxo bat, aber asmatzen dezuen. Pista horrekin erraz, ez da? Asmatuko dute, ez da? Bai, asmatu dezue. Berezia izango hamburguesa, baina ondo pasako deu, gero earki jarriko gea, eta... Jokin, sare sozialetan topera zabiltza, zenbat arrakazta, zenbat jarraitzaile, ez da? Eskerrik asko. Bueno, jendari gustatzen zaion gauza bakarran uste dut munduan, dena kontzitzen duguna da jatea. Orduan, horretan ikusten da. Ados. Bueno, gaur ingo du eundoko hamburguesa, eta ere bai, ibiliko geha hemen, nundik noako gauzak ite dituzun, bueno, jendeak ezautze izu, mendik gaurra, esperot gehiago ezautzia, eta ikusiko zue, gaurre hamburguesa ona, eta kritika aberse musko ite ikuen. Ados? Ados. Bueno, lagunak, ingo deuna da, Pantera Rosan hamburguesa, ez da? Hori da, bai. Hau, guendala urte batzuk etan pentsatzen... Jakingo ez da iti asionik, ez da? Ez da, gaur egun be bai... Gaur egun bai asko ditzen esartzen buruan. Hori da. Bueno, eta gaina, hamburguesa, Pantera Rosana, eta gero patatak Lotus saltzakin. Hori da, eta baikona emateko gazi punto hori be bai, nahiko berezia, baina ni uste gustatuko zaizula be bai. Bueno, garatu pixkat nundik noa ebiliko gehan, gure hamburguesa egiteko. Bueno, ni lehenengo ingo nukena izango litzateke agian txokolate zuria nahaztu Pantera Rosa bollitoekin, eta gero kolorante pizkat izateko arrozago, bai, emateko puntu hori. Gero ogia sigortuko nuke, hori emateko impermeabilitate hori eta zapurtzeko hain errez. Eta gero horrezena, aragia aukeratzeko puntua, ni etxat honena da beti gutxi eginda, hori ja bakoetxan eta horrekin batera igual gazta urtu be bai. Vale, gainean, ondo urtuta gazta, garrantzitsuare bai, ez da? Hori da. Aragia iteko garaian, aragian hasten dugu eta gatza eta piperra eta alinatu iten dugu beti, edo gatza bakarrikan, edo nola ingo dugu? Nik engun nukena, aragia ona bada, nik engun nuke bakarrik gatzaekin. Gatza bakarrikan. Bai, bueno, bakoetxain dezake nahi duen era. Eta garrantzitsua hori bai, gordinan jan behar bada aragia, izan behar dula xetu eta zeituan, ez da? Ez dula xetu eta erosi behar, plastiko baten barruan, gero etxian euki. Nik ez nuke ingo, ez. Gaina gordina gustatzen bazaizu, garrantzitsua da xetu eta bela xeitia. Hori da. Osondo. Eta gero patatak... Berdin, nahiko erreza, urtu beharko denuke Lotus krema, hori mikrouinan edo bebai... Piskat urtutzeko eta gero gainetik botatzeko, ez da? Hori da, hori ematen dio gozotasuna bebai, eta ikusiko ez, berezia, ez da? Exito, bai. Ostras, patata galletekin. Bai, disparate ona, bai. Orduan, patata zurituko dugu, prejitu, normal goxatu, eta gero behin inda daudenian, gero ja botako jo, irugiarra ondo gorrituta, eta Lotus saltza gainetik, ez da? Bai. Bikain, bueno, lanian jarriko gea. Bueno, zure sare sozialetako horri aldia, edo nola deitzen da zehazki?
jendeak egiteko. Deitzen da Mitop Burgers, ba, Instagramen, TikToken eta YouTubeen bebai. Eta hori, batez hasi zen hamburguesen gatik. Baina, bueno, gaur egun egiten dudan kritikak dira janari mota guztietarikoa. Hona ikusten, da hori da, eta janari asiatikoa idesenten bate jozu. Dena, bai. Ona badago, dena barrura, bai. Ondo. Bueno, ba, martxan jarriko gea. Hemen jarriko detena nik ontzitxo bat, pentsatzen dut, ondoen urtutzeko txokolatia baino maria dela, ez da? Badakizu sartaian berotzen badeu txokolatia izorratu iten dela, zu motelian bigundu behar da, jarriko duen baino marian, behin urtuta da honian, pentsatzen dut, botako diola bertara Pantera Rosa, eta Pantera Rosa gero birringailuak indena ondo birrinduko. Hori da, emateko zapore gehiago, hori da. Eta beste sartai bat jarriko eta hemen, olio desentekin, patata goxatzen jartzeko, ez da? Ados. Nik hasiko nez txokolaten egiten da zuga dibez patata zuritu eta... Erto. Bango zuten ben zuri gailua? Bai, eskerrik asko. Baino beto? Bai. Vale. Dastatzen badakigu oso ona zehala. Kritikak iten ere, bai. Sukaldatzen ere, aditu azea? Abitzen zea asko? Etxean ez diate guztien sukaldatzen inbeste, Olako historik ez behintzat? Ez diate guztien, ez. Hau da goxatzeko, ez da gero etxen betiko sukaldia. Hori da, hau da lokaletarako ordaintzen badiate egiteko, bestela etxean ez diate guztien. Vale, ondo. Bueno, eta nolatan okurritu ziteizun hamburgues hau? Ba, nire txikitako boilerik gogokona beti izan la Pantera Rosa, eta beti gustatu izan zait gazi gozo kombinazio hori. Jo, zergatik ez. Eta egun batean utzi zidaten egiten hamburgueseria batean, eta beba, exito, Dendari gustatu zitzaion, gainera oso polemikoa, badakizu. Zarata egiten badu, ja, seinale hona da. Orduan hori, horregatik, Gaina sare sozialetan hori gertatzea, zarata gai egiten bau, polemikoago balin bada, harik eta arrakasta handiago, hori da, eta ja, gozoa bada, eta benetan erabilgarria bada, ja, super ondo. Askotan bai deitzen dizue hamburguesak eta asmatzeko eta hamburguesak berrikiteko hamburgueseritan? Bai egiteko horrelako esperientzia kontaketa, edo bai asesoriak egiteko, beste batzutan ni nahi dudalako, noa, dinot, igual dago hamburgueseria berri bat, edo daukate zozer berezia, eta noa, ni bakarrik nahi dudalako grabatzera. Depende, egoren arabera. Eta orduan, lanagatik gai jungo zea, batzutan deitzen dizuelako, baina pentsatzen dut oso gustoko ez bada zuria, ez zaizula gustatzen ditia, gustokoak gehiago egiten dituzu, edo jartzen dezu muga ikan, edo... Bai, bakarrik egotzen dut gustatzen zedana, hori egia da, ez dut inoiz igotzen ez bazaretu gustatzen. Osa, gertatu zait behin, joan nintzela, gaina uste dut Gipuzkoaldera izan zen, grabatzea ez dakizer, kontratatu ninduten, eta zitzaren gustatu, zegoen dena hori izoztuta, zapore txarra, eta esan nion, barkatu, ordainduko dizut kontua, eske hau ezin dut, igual hobetz maduzu edo eman nizkion gomendio batzuk, baina hori, ezin zen hori, ez. Eta, orduan, ze gustatzen zu gehiago? Olako lanak itia jendena jun, da lagundu eta hamburguesa berrik asmatu, edo hamburgueseria batetik ditzen dizu, zuri gustatzen zu jutezea eta egiten dezu, dastatu, kritika igo, bideoan montatu. Azkenean horre ematen du, sare sozialetan ibiltzen dianak lanak egiten, gauzak dastatu eta kritikak botatzen, ematen du bizi zeatela bakarrik jaten da goxatzen, baino... Hori puntu txiki da, gero bideoa montatu, elkarrizketakin, lekura jun, grabatu, lan asko da, batzetik, ez da? Hori da ikusten den bakarra, ez? Jatea bakarri, bai. Osa, 190 da, gero egitea gidoia, montatzea, ahotsa, da gehien kostatzen duena. Baina, bai, ni nahiago dut igual asesoriak egin beharrean, hamburgueseria baterako nahiago dut joan eta jan. Osa, munduan gehien gustatzen zaidana da jatea. Orduan, hori da asuntoa. Eta, hau guztia prestatzeko, talde lana dakazu, o bakarrik ibiltzen zea, zuk bai grabatu, zuk gidoiakin, zuk abotzak sartu, danak zuk moldatzen dezu, edo nola kudeatzen dezu hori guztia? Bueno, gehienetan eskalagunak laguntzen dit grabatzen, bai goazenean ara grabatzera edo, baina ni bakarrik montatzen dut, edo ni bakarrik ditut gidoia, baina, bueno, egin bar badut plano bat, nik aginkatzen hamburguesa edo janarien bat, pues neskalaguna bakarrik, baina printzipioz ni bakarrik, bai. Vale. Osea, neskalaguna desente mareatuko jozu, ez da? Honea jarri, hau behitu, hau horra jarri, Bai, egizan bai. Giza joa, Ondo. Eta, hau dena, nola hasi izan ibilbide hau? Zeratik, hemen jende asko ongoa, no? Eta gaur egun gaztetxo gehienak, esaten du influencerrak nahi dutela izan, eta sare sozialetatik bizi.
Hau ez da egun batetik bestea hasten, ez da? Ez. Lan asko datzetik eta gero ez nahi gabe, baina pasio bat euki behar dezu, ez da? Bai, gustatu behar zaizu hori lehenek eta behin gustatu behar zaizu. Baina, bueno, ni hasi nintzen batez ere, eske horregatik deitzen da Top Burgers, hasiera batean nenuen egin zen horreko top bat frogatu nituen hamburguesei buruz. Eta hasi nintzen, pues, Valentzia joaten, egia zen. Zean izan zen hain desberdina, hemen genukagunetik, Bai, txokatu zitzaida pilo bat ez esan nuen, dokumentatu behar dut. Eta handik aurrera, eta gutxinaka. Eta horrela deitu ninduen behin jatetxe batek, eta horrela. Eta hola hasi zinean, eta... Bai, horrela hasi zen, bai. Eta azkenean zure hogi bilakatu da, ez da? Zatekan zu irakasle zinean, ez bana iznazten. Bai, horren dela urte bat eta piku hartu nuen estentzia bat. Honetara agoteko eunetik egun. Eta bai, ni printzipio zuzten nuen izango nintzela beti irakasle, baina gauzak aldatzen dira. Ez dakit datorren urtean zer gertatu, baina... Zerren irakaslea zinean? Noiz arte dakazu estentzia hori? Berez dira 2 urte, baina ez dut uste bueltatuko nahi zenik ara, Ez. Zerren irakasle zinean? Marrazketa artistiko eta teknikoa. Ona. Bai. Ez dezu faltan botatzen batutan? Guai marrazten jarraitzen dezu bai zure kabuz edo... Bai, batzutan marrazten dute, eta batzutan bai faltan botatzen dut, azkenean beti zegoen jaleoren bat, eta ez dut izango aspertzen nahi zenik, ez? Baina, pues igual, faltan botatzen dut horrelako, ez dakit, horrelako akzio pizkat, ez dakit nola esan. Baina bai, batzutan botatzen duzu faltan, baina, bueno, dena daukazio zer hona eta txarra, ez? Eta momentuak daude, eta sasoiak bizitzan, eta guain hontan zabiltza, eta gotxatzen ere bai, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, patatak martxan, txokolate ere martxan. Bago, txirriki txarraka, eta ingo deuna da, lehen da biziko erreportaia ikustea jungo gea. Ados? Ados. Jungo gea Gasteizea, eta zure ustez hau garagardo batekin ondo jungo zan, lotuta? Zirbaietz. Zirbaietz. Bueno, ikusiko zue. Garagardo artizau baten bilagoaz, garagart, guazen leku ezautzea, eharra data. Egunon Joseba eta kompainia. Egunon. Iñaki eta Txomin gara, eta gaurkoan Gasteiz etorri zarie artizau garagardoak ezagutzea. Etorri gurekin mesedez. Garagart Iñaki honandia, ni anaiak eta biok osatzu, eta 2014ko ekainean sortu zen Gasteizen. Lehen urteetan garagardotegi biltari edo izen gara, eta orain gure lantegi propioan gauz, iegazko ustailetik aurrera. Guk beti izan gara garagardo saleak edo, eta ni bai hasen nintzala, unibertsitate garaian edo, kimika ikasi neban, etxean garagardoa egiten. Nik gero jarraitu nebala nire burua edo formatzen, eta egin neban master bat Eskozian garagardo gintzari buruzkoa. Eta, garai horretan batzegoan hemen inungo garagardotegirik, ez ezebez. Eta, justo joan ziren gauzak aurrera, eta, hasi ginen txapelketa batzutan parte hartzen, jenteari azizliakon garagardoa gustatzen, eta, joan zan apur bat, gauza txikitxo bat zana, handitzen, eta, gaur egun gauzen lekura arte, eta, egia dela, artizau garagardoa badala, virus baten modukoa, sistatu zaituena, eta, hor sartzen dana, eta barnea jaten doana edo, eta, Garagarte dauzka, gu banatze dugu nola esateko urteko edo betiko garagardoak eta sasoiko garagardoen artean. Urteko garagardoak izango lirateke 4 ezberdin, eta gero goaz osatzen, sasoika edo tarteka ateratzen goazen garagardo berriekin. Igual garaiari egokituz, igual ateragarri dugu garagardo baltz potenteago bat, hango gotxei eta aurre egiteko, da garaian gauza freskutsuagoak, aurragoaz osatzen apurra eta ikusi jentean erantzunan arabera, maizago edo ez horren maiz. Oin eukidozue gure lantegia ezagutzeko aukera, eta gure lantegia osatzen dugu gure taprumak edo, eta oin hau ezagutzeko aukera eukiko zue, etorri gurekin eta zozer gehiago kontauko zu etorri buruz.
Bueno, oine gure tabrumera etorri zarete, eta, bueno, tabrum, hitz inglesa da, eta esan edu, iturrien gela, txorroteen gela, eta izango litzateke, taberna moduko taberna izan barik. Hau da, gure lantegian ekoizten diren gure garagardoak, dastatzeko txokoa edo. Guk 6-7 erreferentzi ezberdin daukoz, baina gaurkoan euretako 3 ezagutzeko aukera aukiko dugu. Gorritxo, abenaki, eta oindala 10 egun astebete ateratako sakamantekaz. Gorritxo hasieratik dago gurekin, izenak esaten den moduan kolore gorrixkakoa da, eta izango litzateke amberreil estiloa, bere zengo lukena da alde batetik eukin lupuloen zapore tropikalak eta mingostasun ikututxo bat, eta gero malten karamelo, tofe, zaporeak edo. Eta 5 gradu enguru, egunerokoan edateko erreza. Abenaki da IPA, IPen barruan IPA dira zapore gehiago daukaten garagardoak, apur bat alkohol aldetik apurtxoat goratxoa goten dira, eta hau izango zen, suku baten modukoa, ikusten denez kolorez lausoa da, eta ja mingostasunez gora gogoaz. Eta azkenik izango zen sakamantekaz, kasu honetan estiloa da Imperial Baltic Porter, eta kasu honetan egin duguna da ondu aritz espaletan burbonetan egondakoak. Eta kasu honetan kolorez ikusten da oso baltza dala, eta alkoholez gorago joan gara 10 gradutik gora. Buke normalean ustartze ditugu, bai gorritxo, bai abenaki, igual gaztarekin, kasu honetan daukagu hauntz gazta, gure giberriko lagunena, aldiz, sakamantekaz egiten duguna da, daukanez txokolate, kafe, zapore horrek, maltea txigortuena datorrena, egite dugu txokolate apur batekin, eta oso ondo datoz bat. Bueno, Joseba, onja agur esateko garaia heldu da, zure lankideak eukidabe gure garagardo dastatzeko aukera, eta, zuk dastatu nahi izatekotan, Gasteiz aurbildu barko zara, gure tabrumera, eta ostegun, ostiral, eta larun bat gauetan gaude. Urrengor arte, agur! Aupa bikote, oidekor anai paria buru belarri, eta 6 txura, eta garagardo hori txokolatia ematen duna, txokolatia egin laguntzeko. Itxura ona. Itxura ona, potentia, 10 gradutik gora. Jo, ipa horrer dilan dagoen hori, ne asko guztazik, fruta asko kin dagoela. Noixian behin hartzeko, Zaten du, garagardua edo ardua aldala hartu. Egunero baino. Gutxi. Gutxi. Hori Pantera Rosa bezala, alda hartu baina gutxi. Ez alda, Horrela, neurrian. Noiz behinka. Bueno, lagunak hemen txokolatia hortu zaigu. Pantera Rosa gaituko jo, patatak hemen nahi dia potxatzen. Eta bigun-biguna daudenian, emango jo egurra, barrutik xamurra eta kanpotik urruskari gelditzeko. Ikain. Jarriko etena da, behitu, hau, hemendikan kendukoet. Pantera Rosa gaitu. Eta bertan birrintzeko, eta hau, ura hau, behitu, baju lako ete bai, eta ia erabiliko du, lotus saltza bertan jarri, eta xamurtzen joteko. Bale? Beste alde, inbiar deuna da, hamburguesak prestatu, ez da? Agora hemen, sartze alda. Bai. Venga, hortxe. Eta, hamburguesak ingo dituzuzuk? Venga, ados. Venga, zure kontu, hau hemen, esan deun bezala. Eta, hamburguesan historia. Zenbat aldatu dan ez da, urte gutxitan ez da. Leheno hamburguesa bazan, hamburguesa kompletua, ez da, letxua tomatira tipulagin, gazta, nola ez, iruiarra, beti, beti nahi zunantzako behintzat, baina guain zerbait gurmeta eta dana bilakatu da, ez da. Smash burgerra, gero ez dakiten, aragin mota desberdina, ja jakiten dago angus dakan, ere bai ez dakit maduratutako aragi jakin, asko aldatu da historia, Bai, orain niztu dut gaudenez informazioen garaian, jendea azten afrogatzen, ikusten dut zer dagoen desberdin, eta ikartzen dijoa, orduan horregatik. Igual, ez da hainbeste horrelako beste ingrediente berezirik sartzea baino, baizik eta jakitan nola egiten den hobeto, hori esan duzuna madurazioena. Euskal Herrian beti egin izan da, hori txuletekin eta
baina hamburguesekin, ojo, Zose berria da, ez da? Claro, bai. Ogillak bai. Leno ogilla, ematezun gainea hamburguesa baten beti, ogi industriala hasi joala, ez da? Bai. Horregatik pentsatzen zen janari askarra eta etzala egokia, baina gaur egundoko briotxak, benetako ogillakin, ogi eskasak ere, bai, baina guain de modan dauna patata ekin indako ogilla, ez da? Ez da gauza asko, bai, egia da, bai. Hori, egiten badu obradore bat, korrelako jopuntu hon batekin beti izaten da, ez, ona. Ez du zer da izan nahi txarra denik, horrelako fast food bezalakoa. Dudi gabe, bai, danean bezala da ona eta txarra, ez da? Hori da. Hemen sartuko dugu bilak, bat. Bai, sartuko dugu. Bai, berrintzen dugu eta gero jartzen dugu apaingarri moduan bestea. Gero apaingarri moduan jarriko jau pixkat, nahi, betiko zapore hori ere bai daztatu, elegante, bai. Elegante, bale, ondo. Eta, zuri adibidez, zertan usten dezu hobetu dala gehiena? Ikiarri ikusietena nire bai, saltzak, ez da? Saltza bereziak, bai. Leno ketchup maionesa, mostaza eta... Gaina industriala zen, bai, Industriala zen, bai, ez da? Gaur egun egiten du daude hamburguesia asko, norberak egiten dutelak. Orduan horretan bebaina behitzen da. Baina ni uste dut nabariena dela aragiaren kalitatea. Ni uste dut, Gaina mosketak ez da bakarrik eunetik bakarrik aragi magroa, baizik eta orain sartzen diote gantza pizkat. Ni beti gomendatzen dute, neko geia edo gantza. Bai, kolpe dakan eta dana kalkulatzen da, ez da? Bai. Eta zuk esan desuna, leheno hamburguesak itezian, hori, saltze etzian piezakin, txekorranak, ez da? Hori da, soberan segona. Soberakinak. Edo bebai egiten zen, askotan jarretzen dutela batzuetan, txerriaren aragirekin nazten, emateko horrelako zapore desberdina. Eta samurra goteko koipe gehiago bezala, ez da? Hori da. Eta gaur iten dia, idillana, bellana, guaiu, txekorrana, guaiuana, bai. Eta esaten du jendea, bai, eske hamburguesa honek 20 euro balio, bai, baino batzutan bere xarmadaka, ez da? Hori da, eske datorren atzetik be bai garestia da. Hau inberdiotena da, bai, kolore arroxa junintzaio, kolorante pixate eman berdiot ikutu hori ez galtzeko, ez da? Itxuzu emateko, bai. Vale, hau kontu zeatik oso gutxi bota behar da, ez da? Bai. Tanta pare bat bota, bueno, bat, eta gero berba beste bat geho, ez da? Hori da. Vale, botako jo torrela xe. Venga. Epale. Tantatxo pare bat. Bueno, a ver, ze kolore hartzen, behitu, kolore bat, tanta batekin, ze kolore hartzen nahi dan. No, la rosa, behurtuko da la rosa. La rosa, ez da? Ba. Ondo. Garra hamburguesa prestatzitukenak, ez da, Bilboko, tamaina, vale. Ipuzkan ez dakit, Ipuzkan, polako lodi daka txuleta, hamburguesa, ez dakit. Ona. Vale. Bueno, eta, adibidez, dastatu dituzunan, leheno bai esan dezu, behin puntzinala Valentzira, tan txundituta gelditu zinala, ez da? Ze hamburguesa kalitate, desberdin, espezialak zeuden. Bai, impactante. Gio gaur egun daudela ere bai, feriak, hamburguesanak, ez da? Bai. Iten diana hola evento potoluak, hamburgueseria kiarriak, txapelketak, ez da? Sekulako indarra hartu du honek. Bai, ezken nizu dut jendeak nahi zuela, horrelako aldaketa modukoa, frogatzea gauza desberdinak, ze betikoa badago, eta ni bebai gustatzen zait, eta ni uste dut jende guztiari, baina nahi du frogatu gauza berriak. Jakiteko behintzen nola den, eta desberdintzeko, begira, hau gustatzen zait, edo hau zait gustatzen. Horregatik bakarrik. Lotu ze berezia da, Zeu zaila botatzeun, Bai, ikusi zeon da, Ingoeten ara txalduta bere beruak ina mantenduko da, ez lehortzeko gehiagi. Lotuz top, Lotuz berezia da gaieta, Bai, ez dakit kanela, ez dakit jengibre dara man, edo... Badu, Badaka, ez da? Bai. Berezia dan. Eta zurietzako adibidez, probatu ez una hamburguesa bereziena zein izan da, hola, arrakastatxuena, o txondituta gehatu zeana. Ba, hori lehenengoa egin nuena konturako. Valentziako 100 Burgers. 100 Burgers. Ba, ez dakit ezautzen zuen. Daramatza ja, ni ez naiz oso parteide horrena, ez sariena, baina, bueno, daramatza ja 2 urte jarraian izaten munduko hamburguesaik onena. Zer da kabeak, zer da hamburguesa horrek? Simplea da bacon cheeseburger bat. Baina hori oso ona. Bacona oso zafla fin batean. Kurruskari. Oso, hori da. Gero aragia oso potentea. Eske jaten zuen diru izabela jaten txuletoi bat. Oso potentea. Gazta bebai saltzak egiten dute haiek, eta haiek bebai egiten dute ogia. Gazta zeurtuta eta saltza bota eta hola gainetik. Dena, dena. Eske egiten dute ogia bebaiek bebai. Eske da mundiala. Fratu baruz, Eta, nola esan dezu, izena? 100 Burgers. 100. 100, da, 100
100. Bai, ze haiek, hori iraki baino lehen, egon ziren 100 jatetzetan edo hamburguesetietan frogatzen hamburguesa. Eta lortu arte behaiena. Hori da. Ados. Eta, adibidez, hamburguesan historia hau, pentsatzen dut oso amerikarra dala, ezta? Handikan etorri da pixka tendentzia, baina hemen guain harrapatu duean gua, hemen guain geota arrakasta gehiago dakae, o ez dakit ez Europan nun dagoen, hemen dagoen buma bezala dago mundu guztian irekita? Ni esango nuke baietz, boom hori bai, baina kalitatean aldetik ni uste dut estatu mailan dela onena. Guk, oza, hemen dago gastronomiakin... Ni uste dut, bai, frogatu danagatik, Europan behintzat, ezke adibidez zoaz Londresera, eta denak dira berdinak. Ze handik dago lege bat, hori pikatzen den haragia, euki bar dutela horrelako sulfito bereziak, eta denak dira berdinak. Igual dago hamburgueseria bat, agian, atera behar dutela horreko lizentzia bat haiek pikatzeko. Baina bestela denak, oza, bai, eske guztietan, Frantzian, bai, Inglaterran, leku guztietan da antzekoa. Hemen dago, bai. Eta hemengo haragia da onena. Oza, ez dago handura dife. Bueno, egarki goaz hemen, Aragi hori, zenba denbora ingo deu? Vuelta eta vuelta. Zenba denbora ingo da hori? Ni 3 segundu bakoitzeko, ez, broma. Ba, ez da, minutu gutxi, hori da. Ez egota hotz eta jarraian. Ez, da, minutu ikusiko dugu. Berak esango digu. Ikusiko dugu, bai. Vale, eske horke bai, tendentzi badao, ez da, beti izatean bezala, ez da, aragi pikatua guztizin behar dala. Edo... Arrautzare, bai, esaten du, arrautza guztizin behar dala, bale, baina... Edo zenbat arrautza egunero... Tortilla materiazu guztizin da, eta xarma guztia gute zaio, ez da? Hemen berdina gertatzea, ez da? Uste dut, pasatzen denan gradu batetik aurrera, ja, hori desinfektatzen dela, eta bebai dago mito asko, bueno, depende, ez da egit. Bueno, garbi egon behar du, eta garbi egon nian, bueno, haure urtu zaigu, ingo duguna hemen nola ura dakan pizkat, eta epel mantentukoan, hemen txegelako deu. Guain, haure, bueno, hau guain, patata inik ja egurra eman diot pixkat. Ikuset biuna zodela puzkatzen egin pixkat. Bigun dago, bai? Bai, bigundu dira, baitu, Ikola iten dut, baitu, sartzen desunian. Eta ateratzen desunian. Eta patata ez bada zurekin etortzen, ja aldeu egurra eman, eta kanpotik urruskari utzi. Vale. Ordu nago martxan dakau, gero ingoituguna da atea, olilluak helduko deu, eta hauek sigortuko ditugu, patatan gainetik bota, eta gero lotu zabotatzeko, ez da? Bai. Mundiala hori. Bueno, ba hemen txe, dena bideratuta dakau, eta erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Muxuara jungo gea. Muxua da leku bat, gozogintza egiten duena, cinnamon rolls egundokoak egiten dituzte. Famatuak gaur egun, bai. Famatuak? Probatu ezu? Cinnamon rollak, bai, gaur egun nahiko modan daude, eta oso onak daude, bai. Ba, imaginate, holako hamburguesa bajan da, gero postres holako bat, jarra siesta, guazen ikustea. Kaixo, egunon Joseba, Jaira eta Sebastian gara, eta gaur Bilbora etorri zara, Musua ezagutzera. Musua, abuztuan ireki genuen, nire bikotekide Sebastianekin, eta dana gure etxeko sukaldean hasi zen. Errezetak egiten, eta pizkaneka, proiektu bat bihurtu zen. Ni marketing mundutik nator, eta nire bikotekidea Sebastian, Argentinatik Bilbora etorri zen, hemen jatetxe baten lan egiteko. Bera sukaldaria da. Sukaldaria izan da, proiektu hau bururatu zitzaigun. Beti izan dugu ilusioa proiektu propio bat aurrera eramateko. Bueno, hemen Musuan daukagu izozki artizauak, kukiak, eta gure produktu berezia cinnamon rolla. Hemen egiten dugun gozogintza guztia artizaua da, etxean egindakoa. Eta orain, nahi baduzue, joango gara cinnamon rolla bat prestatzera. Gaur hemen gaude gure labean, Sebasekin, eta cinnamon rolla egingo dugu. Cinnamon rolla egiteko masa vienesa erabiliko dugu. Hasieran masa egin behar dugu artisau moduan, eta gero mahai gainean zabaltzen dugu masa. Cinnamon rolla Suediatik dator, han kanela asko erabiltzen dute gozogintzak egiteko, eta gero Estatu Batuetara eraman zuten, eta orain mundu osoan zehar zabaldu da. Aurten, cinnamon rollak 100 urte beteko ditu.
Eta hasieran bakarrik etxe aberatsetan zegoen. Kanela oso garestia zen eta. Gero gurina botatzen dugu, azukrea eta kanela. Mozten dugu masa eta borobiltzen dugu. Gero itxaron behar dugu masa apur bat igotzeko eta azkenean labean sartzen dugu. 180 graduan 20 minutu gutxi gora bera. Errezeta hau, Sebastianen errezeta familiar bat da, bera Argentinatik dator eta han ikasi zuen. Hemen egiten dugu errezeta originala, baina Sebasek bere ukitua eman du zapore berezi batzuk egiten. Adibidez egiten dugu pistatxo rola, tiramisuzko rola eta txokolatezkoa. Guztira, 4 zapore finkoa ditugu, eta gero daukagu astero zapore berezi bat aldatzen duguna. Gure cinnamon rollaren sekretua mimo askorekin eginda dagoela da. Hemen Bilbon jendeari asko gustatzen zaio kanelako rola, baina cinnamon rollaz gain ere kukiak egiten ditugu, daukagu klasikoa, daukagu oreoskoa, pistatxoskoa, eta gero ere astean zehar egiten dugu errezeta berri batzuk. Labetik atera ondoren apurtxu bat txaron behar dugu, eta gero ipintzen dugu frostia edo glaseadoa gainean. Eta saltzeko prest. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure cinnamon roll klasikoa, nahi duzunean, badakizun non gauden, hemen Bilbon, musuan. Agur! Eskerrik asko! Hau pabikote eta ederra lekua goxatziko indezuena, Zer itxura induten horrek, Polita, horrendik esan zuen, baina badauka zerren lan. Ados. Bueno, hemen, hau ikusten patatak intzaizkigu. Inber dituguna da, bertatik atea, musuak, eta musu handi bat zuentzako, Bueno, hemen patatak itxura erradaka, Zua, kenduko jot gero zio. Zatik anepeltzen azten bada, koipe gehiagi hartzen dute. Vale? Ingo etena da, bertatik ateatzeko. Hemen dikan. Hau xerabili, beti bai, janari hola gauza askokin, baina beti bai, koipia dakaioen balimaka, papelan jarri. Gauza txukunin, ez da? Pisuak entzeko, bai. Pisuak entzeko. Bera lauda dator, así que... Bandikan, bertatzeko, pixabak bandikan. Ondo. Bueno, sare sozialetan. Lehen esan desun bezala, Instagramen zabiltza, puri-puri-jan, esan desun bezala, TikToken ebai, ez da? Bai, eta YouTubeen bai. Vale. Eta, eduki berdina jotzen dezu batea eta bestea, egiten desun lana berdina erabiltzen dezu bai bateako eta besteako? Egia da, egiten badut bideo luzetxo bat, bai. Iruetara sartzen ditut berdin, baina, igual Instagram gehiago erabiltzen dut historiak egiteko, edo rekonkuestak, edo igual... Gaurra ingo dugu hemen histori bat, zuzenian? Ados, Vale. Negatik edertu. Negatik bai, gaina guapo jarri naizela gaur. Ondo. Bueno, eta... Bestela desberdina da? Jende desberdinak jarraitzeizu bai TikToken, bai Instagramen, o jende... Oso desberdina, Oso desberdina da, bai. Izan daiteke igual gazteagoentzako TikTok, eta Instagram igual bai enpresa gehiago, edo... Serioagoa. Vale. Esango nuke, bai. Jarriko jaban hamburguesa bertan? Ados. Da erabili deula, plantxatxo bat bezala ematen duenek. Potoluena, Bertan, jarriko du. Biak batera? Bai. Venga, ba. Hola, bi hamburguesa batea prestatuko ditugu, bale? Ados. Eta nik beste sartai bat elkarriko atteako dut, eta hemen ningo deuna da, ogila martxan jarri. Bale? Hola jartzen dut hemen. Egarra katxarrua, esaten bezala. Gipuzko alden, egarra katxarrua. Onda. Hemen, olio hau, ikusten dezue, olio asko akala, baina berrera biltzeko primeran dago, Bueno, hemen ningo deuna da, xigortu hau, ez da? Bai, moztuko du igual. Bai, zu moztuko zu? Bai. Venga, moztu, ba. Hau hemen. Eta, behitu, beste sartagi txiki bat jarri behar den martxan, irugiarra xigortzeko ere, bai. Eta, zenba jarraitzea azkazu? Guztira orain igual 1.000 eta piku ziur. Ez dakit ondo, guztiak batera handik dijoa, Ez dijoa txarto. Baina, normalean bizitak askoz gehiago dira, Bai, Bai. Osa, milioiko bideoak dira eta horrela batzuk, 1.000 eta gehiago. Eta,
Zenbat jarraitzaile behar dira ja bertatik bizitzeko, esateko nire ogibidia bilakatzia dakatau. Edo jarraitzaile baino gehiago da bizita asko ukitzia, ez da? Hori da, bai. Ze entzun dudanagatik, edo ikertu dudanagatik, jarraitzaileak edoz daiztezke. Ja. Eta gero ikusten duzu bizitak, igual ez dakit, milioi bateko pertsona bat dauka 1000 ikustaldiko bideoak. Ez di joa ondo erlazioa, ni uste dut. Ja, ulertze ja. Orduan depende. Hau ze, barrukaldetik bakarkan? Bai, nien gunuko horrela. Bai. Igurtzi. Horrelako zehozer alde guztetatik egoteko. Vale. Hori da. Koipeik faiz faltatzeko, ez da? Hori da. Eta hor balda o sekretu ikan, arrakastantzako. Zu izatea. Zu izatea. Gustatzea egiten duzuna eta ondo egitea. Zaitzea alik eta ondoren. Eta jarraitzaileei da kaso asko inbertzaile, kritikaik kaso asko inbertzaile, edo zure bola jarraitu behar dezu. Azketan... Hartu behar da horrelako puntu bat, ez? Igual ez guztiei kasurik egin, baina bai kontuan hartu zezaten du jendeak, ez da? Ez que depende, ze bai jendea ez dago pozik bizitzan eta plasmatzen du edonon, ez? Baina, bueno. Kontu zile behar da jende zezaten duen, kasuin, baina neurri bat arte, ez da? Hori da, ekilibro moduko bat. Mango digo vuelta arageri edo? Bai, noski, zure kontu. Venga. Eta gero bestela beste vuelta tematia dakau, ez da? Ados, bai. Tori, zure kontu. Nik hemen irugi jarra jarriko ez. Martxan. Bueno, ondo. Hemen ze harrapatu behar dugu. Txuletan bezala, tostatua, grisa eta gorrilla. Hori da, hiru koloriak. Hori da honena. Ni sartuko nire jada gazta, horrelako izar moduan. Vale. Eta tapatuko dugu horrela... Osa, gazta jarriko dugu, izar moduan esaten duzu horrela, eta? Bai. Bat aldea batea eta bestea. Bai. Eta tapa jarri orduan. Bai. Vale. Botako dugu horrelako pare bat tanta ur. Bai, osa, ura botako jo bale, bai, vaporea egin, eta dena ondo... Laguntzeko, bai, nik egingo nukena. Vale, hartuko dena mendikan. Eta, adibidez, arrakastako gauza bada, bai, nik ikusten dut hor bideo montatzen dituzunia, nola itzeiten dezun, kolore asko sartzen dezu, letra hundikin, ez dakit... Bai, jakin behar da nola arreta mantendu, ez? Hori da, garrantzitsua, ze dinioten nagatik gaur egun jendea sare sozialetan egoten da 3 segundu eta plan aldaketerik ez badago, bai joa. Orduan, klaro, naiz eta igual, janai berdina kontatu, jakin behar duzu nola, hori bai egia da. Bueno, ze? Bueno, bai joa ondo, ez? Balaka kolori hartzen, ez da? Hau, ederto. Hau ondo dakau ja? Bai. Bale, betu, hemen ingoitutena da ja, iten doazen enian, jarri. Hau, pizka gehiago. Hau ziur, bai. Hau ziur, venga. Vale, hau ere, martxan dakat. Bai, joa. Emago jote energia pixkatu nahi. Bai. Nahiko itxalita dauta. Eta hauek bai kurruskari behar ditugu, ez da? Noski. Vale, oso ondo, horrela martxan. Hau bai dakau bikain. Hau ere bai. Hau kentu paretikan. Ba, flipatuko duzu, Bai, Bai, ni uste bai, etxe. Bai, arra inberdia, bai. Oso ezberdina ni uste dute, Hau ere bai, ez da? Bai. Oso ondo. Erditik, falta zaila pizka. Bueno, hori... Haure, bai, igual. Haure garrantzitsua izatea, kostratxo egiteko, ez da? Bai, horrelako hori da, ez pasatzeko arageden mura, edo hori da. Zorrela mantentzen da burkeza osoa, janari moduan, ez da apurtzen. Ni uste dut. Hori gire asko lortu dana gaur egungo ogiekin, ez da? Iten desuna da jan eta bertan mantentzen da, ez da? Hori da, lehenez. Hora ite zenun da, tomatearea gara, bestiarea gara. Bai. Vale, iten dut hauek gola diztoa eskaula, ez da? Bai, begira gainera... Begira vaporeakin lortu desuna, Bai. Ideia ona. Dio rollo ona. Eta horre alduz aukeratu, izatea puntu gutxiagoa, edo... Ez dakit nola nahiko duzun zubi osoa. Hauk da igualta pakentzia dakat? Bai. Nietzat gazta, ja badago. Horan ja aukeratzea zune baduzu edo esatera. Igualten da, zua igual pitxa egetxik egegia zerretzeko azpikalde hori. Asko lagundu dio tapak, lurrunak, Trukito, ahi. Ne baduzu, az gaitezke montatzen, botal diogu ja pizkat pantea rosa krema edo. Venga, ire kontu. Basean, oza, nik engun nukena. Venga, guazen. Ogia, krema, aragia, krema, itxi. Eta ne badugu. Gainetik. Ja, ne badugu bai. Bai. Hombre, irrikitan ditxok. No montatuko dumen edo... Bai, baitu, nahazu ingo deuna da. Hemen jartzeko, bitxukun. Ados. Utezea, bat hemen montatzen, da bestia hemen. Emango izutena da hemen. Hau ja, kenduko jot. Iarra sekako esa poria,
Pantera rosa, no? Pantera rosa, nahi. Bueltatzen zera hori txikitako... Bai. Eto, nahi eman behar diote energianik. Irugilarra ondo gorritu behar deuta. Eharra inberdek. Bueno, eta badakite bai, euskera eharki dominatzekela, gaztelera, ingelesa, eta guan txinua. Bai. O mandarin, ez da? Bai, da mandarin, ze azken finean daude txinatar asko. Haiek esaten dute dialekto, da beste hizkuntza bat, bai. Hori hasi nintzen dela 2 urte eta gutxi, eta jarretzen dut. Nahi kontezgarria, Eta nola, baina oso zaila izan behar du, ez da? Beste... Oso zaila da, bai. A veces ariua esaten dana, ez da? Oso desberdina. Karakterak, bai. Karakterak, ez da? Entonazioa, oso zaila. Baina merezi du. Ni uste dut azken finean, ez bada ezer zaila, ez du merezi. Ze horrek ematen dio ni ustez... Bere xarma, ez da? Hori da. Mira nola gelditu den, Ze ondo urtuta, Elegante, Opa. Hori bizirik antzioz. Hori nirezako. Ondo, hau listo orduan. Vale. Bueno, eta txinu antzakotare bai badakit, sare sozialen bat badak azula, ez da? Bai, ze txinan erabiltzen dituzten sare sozialak eta ezberdinak dira, badakizunez. Bai, eta orduan ez dakate behaiek Instagram? Ez dute. Beste bat, ditzen da... Bueno, ez dut esango txinatarrez, baina da... Esan txinatarrez, nola esatea? Xiaohongsu. Da liburu txiki gorria, ditzen da. Liburu txiki gorria? Bai. Vale. Eta, bueno, han bertan egiten dut zorrelako... Ez da janari buruz, baizik eta... Desberdintasun kulturalei buruz, txinatarrez hitz egiten. Hani, txinatarrez da, gizu, da... Oso polita, baina, bueno, nisa etzen naiz. Iepa. Batez ere aitzaki moduan, jarretzen ikasteko eta gauza desberdinak ikasteko, jendea ezagutzeko bai, ze txinatarrak berez dira oso lagungarriak. Bai, Ez dakit nola esan bai. Oso majoak dira. Oso lagunak, gertukuak dira. Hori, oso gertuak dira, bai, oso. Bueno, hau saltaka dakau, Ia itxura dakau neke bai, ez da? Ja, abisatzen dago, ja. Bai, abisatzen dago, ez bade, platera gotatzen behateako ala sartetikan, Itxiko dut. Vale, itxi. Bai, ikusi duzu da, simplea, baina... Simplea, bai, eskerrak simplea, Baina, ez? Param. Polita, ez? Egarra indek, egarra. Hemen bat platera eratuko jau, bale? Bestiak, kin ingo deu kritika bestiakin? Bai. Esan dezun historia? Ados. Vale, hemen ingo deuna da, jarri, beitu. Gatza pixka bai irugu jarra baino, lehenu, ez da? Bai. Pitin bat. Gatza pixka botako ziot. Vale, eta hemen dijoa. Patatak, bildurri gabe. Hamburguesa hau ez dugu jango 2 patatakin, ez da? Euki behar da. Vale. Gero, irugu jarra. Adibidez. Horrela, Vale, hau bestiantzako lagako ditugu. Hemen. Eta lotu saltza, ez da? Hori da. Kusiko duzu, ze berezia, Ai, ama. Etxean flipatuko dute. Bai, gustatuko zai, Hori noiz ingoiak esango jak, Baina kalimotza bezala. Nori okurratu zaio botatzea hori, ardoa Coca-Cola eri, hemen berdina. Kusiko duzu. Ai, ama. Zenbat? Bale bagoiaraka da? Alfaio. Beste bat? Venga, guazen. Ahí está, equilibrio. Hor zondo. Kañero. Kañero polita gertatzen da, ez da geratzen polito. Bai, irabazi du. Eta hau bestian jarriko dugu, ez da? Bai. Vale. Hau hemen. Horrela, Goitik botako dugu pizkat? Bai, goitik botako dugu, eta pantera rosa moztuko izundik, bale? Gainen jartzeko. Botatzen dute, Bai, zure kontu. Hemen. Jarriko iot. Hori bai, eskularrekin igual jan behar da, Agarra eskula nahi. Ba, bueno, jan beharko duzu etxean, ja, alzara dutxatu gero jan ondoren hau, Segituan dutxara, ez da? Hau, horrela. Eta adibidez, ebolak pusketa da gainean. Bai. Tenteka? Bai, geldituko da, Epa. Bueno, eta hemen inbehar deuna da, hemen ura, erraskara, olilua ez,
Gurina ere, ez? Errez egin dugu, ez? Ez da esan oso berezia. Ez. Historia egin behar da. Utziko ja zuar ginen otarren kutua jartzen hor, bentsat patata gainean, Noski. Oso ondo. Historia prestatu behar dugu, ez da? Bai, egingo dugu. Ingo dugu, kritika, hau ilikiko dugu, erditik horrela gatu zaigun. Ados. Hemen nago Josu Barginarekin, saiatu gara egiten Pantera Rosa hamburguesa, eta berzelan atera zaigun. A ber, bagoa zirikitzea, ez da? A ese puntuan, nola geratu da. A ber, puntua. Edertu. Hori da puntuan. Bai, Datu zai. Etxetik ez dakit nola esango dute, baina nizte dut hori dela, Daztatuko jau? Venga, ados. Venga, txin-txin. Venga, ba. Al ataque! Y ahora sí, ¿o qué? Ai, ama. Igual lotus pizka botako jo gainetik. Irrikitan hau patata probatzeko. Horrekin beha Azteko eta bain, flipa bengoia, no? Eman bostekoa, eskerrik asko etortzeatik. Zuri. Jarraitu lako gauza egiten. Eskerrik asko. Eta lagunak, egunero ez dia jan berre, baina egun berezitan, Hori da. Agur.